Duela 100 urte Zumarragako geltoki honetatik Urolako trenak bere lehen bidaia abiatu zuen. Zumarraga eta Zumaia lotu zituen 34 kilometrotan zehar, eta Baiarako herriak elkarrekin konektatu zituen. Hala nola, Azkoitia, Azpeitia eta Zestoa. Gaur egun munduakin gaude lotutan modu askotan, ez da, daukagu trenak, kotxiak, abioiak, internet, telefonoak eta bar, zan munduakin benetan lotzia. Ez bakarri ibiltzeko jendia, baizik ere berriak etortzeko, korreoa trenan etortzen zen. Gazterik hasi nintzen, eta urte batzutan aitarekin lana egiten nuen. Berak idatzen, ni bidaiariekin, gehienak pika bezala, esateko ohitura zuten, baina nire maila treneko buru zen. Gaztetxoak eta pizkat ikagatuta egoten ziren. Ez da, edo bizarragatik, edo txapelgorriatik agian, edo handian naizelako. Jendea juteko institutora, eskolara, azokada honian hemen aztertetan azpeitin zenbat bazetetik herritarrak eta etortzen ziten, inkluso ere aberatzak kotxea esakatenek eta eraltzen zuten trena. Madrilentiko etortzen zitena, Zestuakoz baino etxera. Langileak Orrebegozora, Patriziora, udaran, ondartzara, 3 belaunaldi joten ziren. Aitonak, semeak eta bilobak. Zumaiko geltokitik abisatzen zuten Zumarragara, egualdi ona dago, eta orduan itxaplero bat etortzen zen Zumarragan, jende guztia, herri guztia jakitzeko eguraldi ona zehola. Herria hauetako gizakientzat aurrerapen handia izan zen trena. Egun zuten 8 edo 10 tren zentzuako izan. Zeon klase unika, zala 3. klasea, hau da klase unika, eta gero zeon klase salon. Zala askoz elegantiagoa. Tren hau 60 urte, justu, egon zen martxan. Inauguretu zen 1926an eta itxi zen 86an. Itxierek tristea diate beti, ez? Itxi aurretik herri danetan agerraldi galantak egin genituen. Zumarragatik Zumaira herri danetan. Jende asko goratzen da hori, ze polita guten ginen ondartzara, ze jaia, ze fiesta, ez da? Urolako trena erabili zuten gehienak oroimen polita dute. Bakarri mantentzen da trenbide bezala Museo da Kansatia, Azpeitia eta Basaun artean, 5 kilometro. Eta beste bide guztia, poliki da bihurtzen bide gorria. Pena ematen ditolako azpiegitura hain galanta, erabiltzia bakarrik oinez, txerrindola zibiltzeko eta ez trenak pasatzeko.